orain ikusiko duzue, Josean esan duen kontrakoa, bai? Una presentación nada minimalista, y que no, pero es que no hemos estudiado contigo. Somos muy novatas en estas tecnologías, ¿sí? Entonces, bueno, saiatuko gara azaltzen. Bueno, gure planteamendu da eskola osoa, bai? Guk azalduko dugu eskola osoko funtzionamentua. Ez da bakarrik zelan landu proiektu bat, edo beste, ez de hobi, eta zergatik heldu garen ondorio honetara, ez? Proiektuak eta metodologia aktibak dira gauza bat gehiago planteamendu orokorrean. Horren zergatik heldu gara. Así ginen, 2002an edo, en el año 2002 empezamos con un grupo experimental, eta hortik aurrera, ya badana, eta ya ez da bakarrik debeatze, baizik eta eskola osoa, bai lanbide heziketako zikloak eta, bat da zuen eta esartu pari. Gukitze ingo dugu, debeatze buruz. Bai? Orduan, proiektu bidezko ikaskuntza, eskola inklusiboan, eskola inklusiboa da, orain azalduko dugu zergatik ezaten dugun hau, eta zergatik dekogun harreman berritxegune guztiekin eta horrekin, ez? Eta guretzako gakoa zein da, ikasle ezagutzearen garrantzia. Hori da guretzako gakoa, hor dago gure, eta hortik heldu gara proiektuetara eta horretara, ez? Bueno, nortu garen, pasatu, hori da, hori ikastetxean lehen hezkuntzarik ez daukagu, DBH-en aztekara, eta gero, erdi mailako zikloak, eta urrengo urtetik hasita goi mailako zikloa ere izango dugu. Orokorrean zer da gure ikastetxean, oso pintzen duena, egoera esoikoetan dauzen ikasleak, zela frakaso eskolarra edo arazo sozialak, situazio familiar bereziak, gure helburua zein da. Guzti horiei, eta diferentzia guzti horiei dituzten ikasle eta familiei erantzuna emotea, bizitzan jarraitu alizateko formazioa, eta zentzu integral batean berari. Eta gero, eskola guztien dutenean, bai inserzin hori erraztu alizateko bizitzan eta lan munduan eta pertsonalean ere. Orduan, guk gure hasiera zen izaten da familia guztiekaz, eta ikasle guztietan, informazioa biltzea. Gu zentratzen gara ikaslean eta familian. Horretarako informazioa biltzen dugu, gure hasiera lan potentea eta fuertea ondo egin behar da nahi da, denbora asko ematen da, baina gero etekinak ateratzen dira egunero eskola. Euren lehen hezkuntzako ikastetxetatik edo batzuk beti ez dira etxen lehen mailara, DBH-tik etxen dira, baina euren datozen ikastetxeekin harremana izaten dugu. Psikologo, psikiatra, hezitzaile, beste agente esternoekin bai, berritzegunekin fundamentala guretzat eta harreman oso handia izaten dugu, eta sortzen den edozein beste bide, mute edo edozein. Elkarrizketak banaka eta familiekin izaten dugu. Gero horren ondorioa egiten dugu hasiera ebaluaketa potente bat, ze horrek gero bideratuko daudana, eta honek guztiak zer errazten dau, bakarkako itinerario bat, itinerario personalizatuak antolatzea ikasle guztientzat. Zergatik egiten dugu ere banakako entrevistak zuen badakizue esaten dozunean hitza. Otsarkoaga, hile guztiak jartzen diratente eta nire unea ez dara joango, ez dakit zer, orduan deitzen dute, ordua hartu, elkarrizketa ezagut eta gainera, ipintzen dugu itxordua klase orduetan, joateko eskolatik, eskolatik ikusteko, ze giroa dagoen, zer lan egiten da, ez dakit zer, zer bestela ez dute sinesten, bez, zuk esaten duzuna menetote, orduan hori, hasi ginen hortik, eta gero ikusi dugu horretaz informazioa handi hartzen dugu, galdetzen dugu bere askotan familia izen lan da zure semea, zer lan da zure alaba, eta hortik ateratzen dugu, familiaren ikuspuntua, bai, badako eskolako berritxeguneko ikuspuntua, eta familian du berea, eta haiek esaten digutena, umeek esaten dutena bere bai. Eta horiak egiten dugu bai, familiaren espektatiba zein da, zer beste,
puntu importante bat da hori. Batzutan, bueno, on ja ez da kuriosoa, baina familiak, bueno, egin aldozuna. Lortu aldozuna. Zego gorra ez. Karo, ikastetxen eginetan, lehen eskutsatik, bigarren eskutsara doaz, ausokoak, guri ez, guri eltzen jakuz, bizkaia osotik, arrantzatik, eta gero eta leku urruna batatik, ez? Orduan, bueno, banan-banan familiak hartzea eta akogida hori egitea, oso importantea da, eurek asko eskertzen da, lan handia da, imaginatu hau oso, ikasle guzti-guztia, banan-banan, familia guztiak atenditzea, lan handia da, baina gero bai egin esan, importanteak dire. Ezagutza horretan, gura dukagu pausoak ematen joan gara, 2002 urtetik ona, eta gauzak horretzen dut, eta egiten dugu sailkapen bat, ikasle tipologia, eta gizelan esan, zerrenda, edo klasifikazio, edo, baina gu zer jakin nahi dugu. Gure ikaslea, ez da bakarriz, ona dator, amain urte dekoz, lehenengo debeatzen dago, dezdebean hau esaten dago, hau egingo dugu, eta entzun basaran dugu, eta ez da bere bai. Eldu nahi dugu, ikasle guztietara, eta ikasleetara entzeko, jakin behar dugu, ikasle horren inguruan, zer da hori. Ez da bakarrik, adina, eta adina horregatik hemen zauz, ez? Ordu, ezelango komplejuarik, zazieran, zaina zan, nik irakasleak erten duzko, nik zelan esako dut nago arriskoan dagoela. La zelan esartuko nahi zezaten familia maltratadora dela. Datu amareko guz, guk hau erabiliko dugu beti zentzu positiboa eta lan egiteko. Eta kanpoko beste agente batzuekin lan egin behar badugu, edo orain dituz bada inorrazi eta guk bideratu behar badugu hori, esartzen ez dugu neurrian, eta ausartzen ez gara neurrian horren aurrean zeu zer egin behar dela aitortzen, hori arberatuko da, eta gero ikasileak eskapatzen jakuz zertik nagoztietak. Orduan, hau joan gara handitzen, ampliatzen, gero eta apartado diferenteak sortzen dire. Hasieran, horrelako bat baino zenuen eta hau ikusiko duzue, bideko guz. Hasieran hasi ginen bakarrik ikasleen baldintzak eta aztertzen, baina gero ikusi genuen familien baldintzak aztertzea oso oso garrantzitsua zela. Orduan, hau egeskoa da, zehon dino aurten gabiz, datuak, hartzen eta batzen eta gero, baina ikusten duzuenez, desfasen duen ikasleak gehienak dira, gure da, desfase bani datozen da dira, ba, hain ikasle txarrak izan, ikinok ez dauz errepikatzen dutxi be, harrikaginen bota, ekora, eta ekoko gizau zarrikin desatera. Gehienak izaten dira ja, urte bateko edo biko desfaseak datozenak, eta beste batzut, desfase gari datoz hori, baina irakurtzen eta idazten jakin bari. Zuen dira korrika-korrika, nireskutzen, eta gure etzen jakuz. Eta beste batzut dira, kapotarrak, badilaren arabera, kokatzen direlako, kurtzuan. Orduan, hor bestago desfasea, baina hori da. Eta gauza oso diferenteak, ez? Beste gauza batzut, bueno, zarneseko sakuetan dago edo ez, beten dugu, horre dire papel dune. Gero, papel bakoak, beste edo gehiago, ez? Da, horiek dira zentro osokoak, hori desiketa eta dana sartute da hori duen. Hori da, zelen esan duguna sistematika da ikastetxe osokoak. Markarri dira atzen. Esiketa berzikoak, zatean adibidez dira enoeko behinak, eta debe atzen izango dira berrogeita bost, enoeko berrogeita bost talitxi gora bere izango dira zerrandako. Gela baten adibidez, dauz, emeritzi ikasle, eta amazortzi zerrendakoak dira. Bata ez dago zerrendako dira. Eta batzu nahiko potenteak, zerrendan behar oten dire posibilitasuna. Eta gero ikusten duzue, guk importanteak ikaslearen bizitzan eta eguneroko martxan importanteak diren atloak, ez? Trastorno de comportamiento, mental, situazioen de riesgo, gauza diferentek gatik, batzuk familia ez dagoelako, beste batzutan oso konsumidoreak direlako, beste batzutan inor ez daukatelako, imigrantek kasuan eta, orduan, situazioen derrezgo horbe egin daiteke azpi zailkapen bat, baina, bueno, gero hori tutore bako entzakartzen dago.
ikasleak osatuak, beste ikastetxe, aurreko ikastetxean sufritzen egon diren ikasleak, akosadoreak, ze askotan hemen egon direnak gero beste honetara pasatzen dira, neurri judiziala dauzkatena, gauza diferente batik, inmigrante, denak, guraso batik, torri diren kanbotarrak, ijitoak, konsumidoreak direnak, familiak, errekurtso ekonomiko horik ez duten familia, ze horrek ere eragina izaten dago. Eta beste gauza bat da, errekurtso baina pertsonala. Guraso batzuk, esaten egin diguten, ezin duzu ezer egin, irakaslea gizonezkoa bada, pues askotan aitaren papera egin behar da, kontrakoa bada amaren papera, ez dakit ezer egin, ez genik ezin duen dire semeagaz, edo ez dakit. Orduan, gurasoak ez badira gai, semearen edo labaren hizkuntza horren eroteko, guk egin beharko dugu zauzer, ez dela, ongeratuko da landu bat. Familia desentendida, batzuk, bueno, dirua bai, ezagutza ere bai, baina banatzen dira, bikote barria, ez dakit zer, beste interes batzuk egoten dira askotan familietan bai. Orduan, bueno, horrekin eraginareko gero ikasleak. Langabezian badaude, tutelado por familiar de segundo grado, gero eta gehiago dekogu, gurasoak dana delakoagatik, ez dira arduratzen eta izeko zaba aitona monena handitzen ari da gure ikastetxean behintzat neurri handi batean. Askotan aitona monoiek joa bat baino gehiago gargu horre suposatzen dagoen egoeragaz. Ez da gauza bera, hiru jo bat diferente atendidu behar dozen amona bat tutoreak izatea beste aldean, edo familia potente bat hor neurriak hartuko dauzena. Eta ikaslean txatu ez da gauza bera. Ikasleak ama edo aita edo biak nahi dauz. Eta hor dago amoma bat aleginak egiten. Gartzelan familiarrak dituztena, familia kontsumidora, familia maltratadora, adoptadoak, batez ere ekialdekoa adopzioak eta arazo asko izaten da bez eskola garaian eta BH, zerbitzu sozialak atendiguta dauzena, mutazioan dauzena, beka eskatzen da benak, kopuru hori geno eta gora godoa, urte zurte, hasiera batean ziren familia batzuk, baina gaur egun, goera ekonomikoa eta lan situazioa dela eta lehen familia normala ziren ala nasuten antabe, gero eta egoera txarra batan da. Gehienak egoten dire baten baino gehiagotan, bitan baino gehiagotan. Ordu guk zer egiten dugu hori lana kontutan hartuta, apur bat desordenatu da. Kurtso hasieran egiten dugu irakasle guztiek informazioa jasotzen dabe, iraia hasten denean eta klaseak hasten direnean, dinamika, joku kooperatiboak eta egiten hasten gara eta tarteka ariketak egiten informazioa jasotzeko ikasle bakoitza ze mailatan dagoen, zer egiten daki, zer egiten ez daki, gero banakako ibilbide hori, itinerari hori prestatzeko. Esan baterako lehenengoak klasean egongo dire, baina danak ez dire egongo gauza bera egiten, guk ez diegu gauza bera eskatzeko, segun hasiera maila zein da. Informazio guzti horregaz, eta eurek egiten da bezan lanak eta ariketak ez, irakasleek informazio hori guzti dana batu, eta guk batzar bat egiten dugu urriaren bukaeran, orain laster tokatzen jaku, edo azaroaren hasieran. Eta irakasle guztie, eta Nancy eta biok, egoten gara bebaen batzak horretan, irakasle guztie okor esaten dute, matematikan, gai dago egiteko, beste hau ez dakiz zer, eta hor egiten dugu itinerarioa. Zela lan egiten dago, bakarka egiten daki, ez daki, talde lanean daki, ez daki, hobeto funtzionatzen dago nela, bestela, trebetasuna arteko oskirolean, edo musikan, edo zotrebea da eskuekaz, eta informazio guzti horregaz, eta iraia eta urri osoan jasotzen dugun informazio horregaz, ez bakarrik itinerarioa, erritmoa ere horrek markatuko dago, segun ikasle bakoitza,
zela funtzionatzen dauen, zer egiteko gaidan, zein da bere espektatiba, zerrendakoa da, zatera joango da, edo jarraituko da, eta mainiko da bereatze, orduan, pertsonaren ikaslearen datu guztia kontutan hartuta, egiten dugu, banakako itinerario hori, kurtso osoan zehar, jarraituko da. Lan hori egiteko, hori da, gero, egunerokotasunean, hasieran berton, zelan egiteko da. Realizatu praktiko por proiektu zitaienez. Ez dago testu libururik, hori informazio guztiekin horre horretan ere interesak ez dakiz zer, eta hori, bimila eta beti. Egin dugu, ja, hortik hasi ginen ja talde batean testu liburuari, orduan dekogu milaka materialak, hori kurrikula hori sartu dut eta ez dakiz zer, eta hor dana prestatuta dago lan egiteko klasean. Eta batez ere da, taldeko lana, aprendizaje operatibo, grupos interaktibos, ez dakiz zer, gelak ez dira isilea, gelak dira mugitzen dira, ez dakiz zer, badau momento txubeta aurkezpena eta azalpena egiteko, baina esaten dugu gehien, 2 minutu, besterik ezin da esan, eta hasi behar dira lan egiten, eta gauza prestetan, eta lan egiten. Jarretu. Hor, tailerrak eta lehen nantzik esan dauna bide bat da, proiektuak eta tailerra egitea. Hortua, sukaldea, trikolaje tailerra, arte tailerra, tailer diferentea dauz, eta irakasleak batzen dira. Sukaldea egiten dauena eta hortua ematen dauena, apasionatuta dauz, eta elkarteraz dan egingo dauen. Guk ez dugu irakasle espezialista BBH-en ohikoa dana. Asignatura desberdinak ematen dauz irakasleak, eta ez da bakotza espezialista zaino batean, asignatura batean eta hori bakarrik emoten da. Danak emoten dabe, ia denetari. Oso importantea da tutoria lana, bakarkoakoa, taldekoa, familiarrekoa, ze aurretik esan dugun guztia eta batu dugun horia, informazio hori guztia, pues gero, eraban behar da egunero. Tutorea izaten da irakasle bat, lehen gota bigarren mailan, ko tutoreak duten dira, eskozpen lan potentiagoa delako, eta baina beste irakasleak ere, zelan ez diren espezialistak eta ortu asko emoten dabe zantaldean, tutore lan egin behar madazai horretan, zeo zer retratu darako, ba edo zein irakasle bai izako da, hori konpontzeko, klasea renditu, eta arazoak konpontuteko. Astero, familie, jasotzen dabe, asteko informazio guztia, mail bidez, edo korreo postalez, hori gitxienez, familia dena jasotzen dabe, horri bat, eta horra gartzen dira, arlo positiboak, ondoko gau bada, talde lanean oso nabar da, portazioan ditu badoz, edo, zeho zer, obetu beharrekoa edo ainiuna estena. Baina, gitxienez, kontaktu hori izaten da familiakaz, eta gero, talde batzutan, egunero, eta beste talde batzutan, egunean, behin baino gehiago, guretatzen dira tutoreak familiakaz. Zenbat eta ez duago eta harinago ez du arazoi eta gauzei, errazago dira. Eta itinerari hori joango da aldatzen, ez da finkatuta ziratik eta hori dituko da, gauzak horretu badira, aldatuko da, gauza bat ez badak funtzionatzen, aldatuko da, eta lehen bairen hartzen badugu neurriak, lehenen bo hartuko dugu gauza, eta konponetu dugu. Gero, eskola eta jarrak eta izateak, errazten da, markutasuna izateko, taller batean gauza batzuk egiteko, beste batean. Ikasleen espektatibak, familienak eta taldearenak oso altuak dira. Geuk espadugu sinazten edo espadugu pentsatzen helduko dara, argi dago ez dara helduko. Orduan hori oso importantea. Eta lehen bila irazten hori koordinazioarena. Guk asteazken arratzatetan izaten dugu koordinazio ordua, baina da koordinazio ordua, da formazio ordua, eta gauza guztiak egiteko orduak izaten dira asteazken arratzatetan. Orduan, kafe ordua, baskal ordua, dana aprobetsatzen dugu, baina, hau, bururatu zaite, ingo dut dauz, zure, azire, azizak izan,
Irakasleen arteko harremena oso oso handia eta oso sakona da. Eta bestela ezinezkoa da hola funtzionatzen. Bueno, hau da esatuetareko ortuko argazki bat. Kurtso hasierako dinamikak, zure taldea egiteko, batzutan hau nire lekua da, hemen nago, bat ato, ezken nire zain gustatzen nire ikutzea, ezken nire zain gustatzen nire osatxoa ditutzea, hori da naporto. Hau da berko lagen jertan jerreko adibide bat. Esatzerako, proiektu batzuk egiten dugu, ingurugiroaren astea, hori esaten da, Horte ingresan kampaina bezala, ingurugiro astea da, baina bi aste irauten dauz. Eta horre egiten dugu, itxi klase, ohiko klaseak, eta egiten dugu aktibitate diferenteak. Esate baterako gazta eta lakteak, eure ikasten dira, ikusten duzu esnean hasten ari dira, gero gaztak egiteko, talde guztiak, hori ikusten duzu esneaseko batzu, talde guztiak pasatzen dira, ordu diferenteetan, jogurtak, kuajadak eta gaztak egiten dira. Mermeladak ere bai, jagoiak, izaten dira... Ondo bai. Bai, olio bilaketa, gero esposizio bat egoten da, azalpenak egiten dabez. Gauza batzuk praktikoak dire, hau egitea bezala eta beste batzuk bideoak ikustea. Erleen importantzia, animalien maltratoa, gauza asko nahazten dira, denak ingurugiroarekin erlazioa dutenak, segun taldea eta ze egiteko eta ulertzeko gai diren moldatzen dira, baina hamabostegun horien horretan apurtzen da eskolako erritmo arrunta eta ibiltzen dira horako gozak ite solamena, imaginatu aldo zuenez, baina gero oso oso gratifikantea danontzat. Hemen taloa iten dabez, zelo diferentiak dira. Hau esate baterako, lehen agertu diren, mena horiek urazo batik torriko kanpotarren adibide bat, hauek artea erabiltzen dute, arteko klasea, lehen esan duguna eta Josanek esan dagoen abazmen beratunaz, izkuntza arazoa da. Dira, lehenako jirako ikasleak erderatutik ikasi badik, bueno, jakin badik etortzen direnak, batzuk bere erdian ere alfabetatu gabeak, horiekin inmersioa egitea oso zaila da, baina artearen bidez, musikaren bidez eta lortzen da horrek soltatzea, gauzak egitea, konpartitzea. Hau da apur bat eskolako plan guztien artean dugune gauza horrela zen da beti, metodologia aktiboak eta partizipatiboak erabiltzea, innovazioan beti gauz no zerberriak sartzen, zerbia gututan hartu behar dugu, zer egiten da men, zer egiten da, zer hartu aldugu korti, urbiltasuna eta ikasle eta familia bakoitza atenditzea, oso oso importantea, koordinazioa danekaz, ikastetxe barkoakaz eta kanpoko guztiekaz, eta segun eta zelako ikaslea, taldeak eta familiarek dugu zen, malgutasuna izatea horretara adaptatzeko eta erantzuna emateko. Eta gero ikastetxean, gure artean, talde pedagogikoen bidez, koordinazioa egin, denoi atiteko zer egiten ari diren bestean eta zer aborretzatu aldoguna. Oin esatentarako ikastetxean dezuten, eta zirekin da, erreetan bat eta oso potente esartuta, DBH-ko talde pedagogikoak gauzen nabe egoten gara, gara, zer hartu aldugu kortik, zer lan moldatu, oin arte egin dugu zen proiektuei, eta ziko satitxoa sartzen joan, eta bueno, justu altuenetan eta ikasleen satisfazioa altua izaten da, ze asko entortzen dira, zelango espektatiba gari, beste ikastetxe bat egiteko tarta, ez dozu grado baterako, ez dozu esamere ingo, hor dut, bueno, horre horrek hartzen da behar arnaza eta ze gustora sentitzen diren, alde batetik atendiduta dozelako, beste batetik espektatiba bat dagoelako, entortizun bat dagoelako hor,
eta familiena ikasleena durena baino handiago esaten da, zeta ikaslea amazioetuko zen alaba badeko zuen nora ezean, eta desauziatuta ikastetxe bat ditu botata, pues, familiaren txako hori da azkena, ez? Orduan, bueno, gertatzen da fok, pero ze ondo, zabaldu jaigu izaitza. Eta, emaitza akademikoak, claro, segun ze ikastetxe gazten paratzen diren oso bajoak diren, baina kontutan hartu behar da zelako ikastetxe bat dugu, ez? Beste ikastetxe bat dutik, zelako esperantza barik botako ikasleak, orduan, bueno, lorpena, baina hauek guretzako emaitzako oso onak diren.